Hemen elkartu ba zesta eskoli da makina zimengo udaletxi zenak presentetako ian amabiriko dukene ekitaldixe. Bati bat gauza biaz konzeptan dago, bat da mai inguru bat egon danak, edo udaletxi inspiratuko apotxo bat, eta gero zelan idei urte banetik, kultur, kirol, batzorde batetik, pentsau gendu, idea hona zala hori mai inguru etxie, bide batez, zelan gazte batzuk zorionez Ameriketa zelan doi izan, Euskal Herritxik, batzuk Markinarrak, beste batzuk Gernikarrak, beste batzuk Donostiarrak, eta espaldixen zoritxarrez ez da aukereik egon guteko, eta pentsau gendu, pentsetek ilusine sartzeko jentie, eta gerutzako zesta eskolatik purtsu bat pilak kargetako umiei bultzada bat emoteko, da zeran eure ilusinio txugu eukitzeko, udaletxiaz batera, zelan sozialeik egun, da ipine ginen batzorde bat montu gendun, da ipine ginen biherrien, antolatu jaialdi edar bat, atzenin jentia irakusteko, zelan ondino bat futurue, zelan sali dauen, zelan gure gazti, veteranok jokin da jone zelan Ameriketa doi zela, eta despedidatxo bat egin eurei, lehenengo temporari danez, beste eskola danak inbitaute, zelan Gernikarrak inbitau goguz, gero etxagoiez, gaztik txikixena jokatu dizela, gero juvenile jokatu dizela, da gero musikia, eta negu da gutzako despedida modun bari bebai da gutzako ospakizun handi bat, ze geupe alan ikustugu, zelan urte askotan etxen gabizan lana, zelan gaztik ondinok badagoela sali dien. Esperantzi ikustugu, guri motuzko ingerazko zelan biherren jarraitzeko, eta zelan urte ban lehenengo mai inguru baten modun historixie zertzeko, eta batzuk urkibin idea ona zelan adornetako, eta atzen nik ez dut egun oso urko gule, eta mai inguruana inguru udaletxiko bote dozpiroko dut, baina. Josuk esan daen moduen, jaialdixean hasien izango da, eberdialdien izango da, kulturetxin izango da jaialen munduan mai inguru bataz, eta bertan parte hartuko dabe Markineko Miguel Ángel Bilbao eta Alberto Prieto Calisto. Miguel Ángel Bilbao dauke liburu bat atata, esta apunta a los profesionales de la especialidad. Eta berak Alberto bingo da bena, zesta punta kirol modalitate bat baino zerbait gehiago da, euren artin mai inguru bat antolatuko dabe. Esan gitarra Jon eta Jokinen partiduen, izango dela sarrerite balde izango dela, eta bertan gero hostien DJ batzuk eta argazki erraldoi bat ingo da herriko pilotarixekin. Eta badano konbidatute eta ia egune edarrak urteten da ben. Baina pilotarixek aberseko dutuzko denia behar. Posik dugu dikuten. Hori egunea organizatu zesta eskolean ospakizun bat, despedia bat hori zen dira, oso posagarrizia eskartzeko gu haitxik hola gozo bat organizatik. Azken batean txikitzetik ibilizea zenean joku bat, bat ofizio bihurtu jaku, eta guztako oso berezia hori aukeri edukitzi, eta gero aparte udaletik eta batzortetik eta zesta eskolatik gure alde indaren ala egintana, gutzako oso berezia izan egun hori antolatzeko da hoxea. Eskerrak egun alde zabertik, da noi? Zagoi, da ia sortu dugu zuen, da ia da bultan dori.